kontua da, ChatGPT ateratura GPT-4o bezala, ez? Eta, esan genezake, saiatu da nolabait, existitzen den teknologia disruptibo hau da, ChatGPT atera zen, eta ChatGPTekin batera atera ziren teknologia pila bat, eta aplikazio pila bat, ezta? Baina esan genezake WhatsApp kontzeptua izango zela ChatGPT. Orduan, atzean ezin du gelditu. Ez zer egin du? Hartu du eta zeuzkan kompetentzia guztioi aurre hartu dira esaten, eta oainik ateratzen dut ChatGPT 4 doainik, eta gauza pila bat egiten ditut, 1000 aplikazio guzti hauek egiten dituztenak, eta gaina egingo dut hobeto. Baina hobeto ez du esan nahi, esan genezake bere IA hobegoa dela. Hau da, hartu ditu kontzeptu desberdinak, denak nahaztu ditu, eta nola ChatGPT ona da, horrelako gauzak iten, badaukan produktua oantxe bertan merkatuan dagoen oberena da. Hau da, gauza generalak egin ahal izateko, ez dut esaten ez dakit copywriting edo artikulu zientifikoak idazteko, horretarako igual agian ez da horren da, baina eguneroko tasundean derabiltzeko oso ona da. Eta egia da, kasu honetan, teknologia desberdinak sartu ditula. Sartu ez duen bakarra da irudi generazioa. Ze horri konputazionalki oso komplikatua da. Orduan, ze sartu ditu? Sartu ditu kontzeptu desberdinak. Batetik sartu image captioning kontzeptu. Eta image captioning da, adimen artifizialak tekstuan atera dezake irudian ateratzen den informazioa. Beste batetik, saiatu da nolabait gizaki bihurtu nahian adimen artifiziala bera, ez? Beraz, zure asistente virtuala izatea ahotsarekin zuk informazio hori jaso, eta gaina zuri, ez dakit, kolega moduan edo lagun moduan zuri hitz egitea, ez da? Orduan, hor ez dago bakarrik gertutasun hori, baizik eta gaitasunak erakusterako moduan, nola modulatu ahots horrek bai teknologia handia dauka atzetik, ez? Eta gero, bromak egiten saiatzen da, eta horreko gauzak egiten, ez? Eta orduan, nahiz eta teknologikoki ez izan horren desberdina, eta askotan beti esaten dute, ez? Zerbait ez, marketinga daukan zerbait erakusten dutenean beti alde hobenena erakusten dute, ez? Eta hor bertan ikusten da, nola, detaile konkretu batzukin, dian 40 segunduko bideoak, eta esateio, begira zer daukadan hemen, ez? Eta irudi horretan ateratzen da txakur bat eta pertsona bat. Nola aki txakurrangan fijatu behar dula. Nire ustez hori manipulatuta dago, ez da egia. Ez da egia. Ez. Zeren, berez image captioningak lortu nahi duna ahalik eta informazio gehiena atera irudi horretatik. Pertsona bat dago, esan barrizu pertsona bat dagoela txakurraren ondoan, txakurrari begiratzen. Baina hori esan behar esatu, bidaz txakur polita. Horrezak, indik hori ikusten dut pixka trukito. Trampa. Baiet, super ondo funtzionatzen dula, egia da, eta beste gauza bat oso bereziten duna, eta ez da zientifikoki, esan genezake gauza handi bat ez, baina egia da integrazioaren barruan ChatGPT 4 oso azkarra da. Eta oso azkarra da, orain leheno egiten etzuna egiteolako, orain web horrietan begiratzen du informazioa. Eta azkarrago egiten du. Eta biltzen du teknika bat, honekin ja gauza teknikok alde bat egotziko ditut, izan da, Retrieval Adversarial Generation. Dala, azkar jun, guk ingo genuen bezala, ez? Pertsona bakia, ez da? Bai. Eta ez dakizu ezer, ez? Eta nizu galdera bat. Eta interneten bidatzezu, eta internetetik ateratzen dezu konklusio bat, ez? Baina azkar batean, pam, eta atera raj horiek hori egiten dute. Eta ze emateizue, gaitasuna momentuan erantzun aldezateko. Nahiko azkar, asko azkarrago.